Herritar talde baten eskaerari jarraituz, Bermeoko EH Bilduk eta Gusanek sinadura bilketa abiatu dute Bermeon, bertako farmazia edo botiketan gauez ere, gaueko 24 orduko zerbitzua mantendu edo egon dadin. Jada, 2085 sinadura batu dituzte. Egunotan, Goiko plazan eta udal merkatu azokan izan dira sinadurak batzen. Oraingoan, Bermeoko farmazietan zerbitzu hau mantentzeko martxoaren 31 bitartean sinadurak batzen jarraituko dute. Astelehenetik ostiralera Kabixen Goiko plazan eta Alkartetxean Lamera Txikin 11 ordu batetara. Astearteetan, Martitzenetan Udalazokan Goiko plazan eta Lamera Txikin 11 ordu bat erdietara. Zapatuetan, larun batetan Lamera Txikin eta Lameran, eguerdiko 12 ordu bit erdietara. Sinadurak batzeko, papelak, herriko zenbait denda, taberna, ikastetxe, udal zerbitzu eta lantegietan zabaldu dituzte. Esan dute inork, euren denda taberna do lantegian izenpenak batu nahi baditu, maietan paperak eskatzeko aukera ere izango dela. EH Bilduk eta Gusanek herritar guztiak animatzen ditu sinatzera. Guztion artean, Bermeotarrontzat ezinbestekoa den zerbitzu hau mantentzeko gure osasunaren alde guztiok elkarlanean. Gogoratu Bermeon, 24 orduko farmazia zerbitzua mantentzeko zita gehiago sinadura bilketarako.